3 aste barru tokiko, erkidegoko eta Europako hauteskundeak izango ditugu maiatzaren 26an. Gaur gurekin Ainhoa Aznarez Igartza da Nafarroako Parlamentuko lehendakaria. Arratsaldeon. Arratsaldeon, bai guztioi. Zer moduz? Ondo, eta zeu? Ongi, eskerrik asko. Baita ere ez, bai. Bueno, hori, esan dugu, hemendik 3 aste barru izango ditugula hauteskundeak, baina orokorrak izan ditugu apirilaren 28an. Zer iruditu zaizkizu emaitzak? Beno, ikusi dugu daukagula estatu bat ezkertiar aldeari begira dagoela, bai? Nafarroan Podemos aldugu diputatu bat galdu du, baina berriz ere emaitza onak esan ditugu, ez? Horrek esan nahi du Nafarroako jendekiak, gizarteak, herritarrok, pertsonak ipinitugula berriz ere gure politiken erdian. Eta, bueno, emaitza honek bi helburu zeuzkaten, bai, bata ezkertiar gobernu bat eratu, eta, bueno, atzo bertan ikusi genuen Sánchez eta Pablo Iglesias arteko elkarrizketa horretan gobernu bat eratzear egin behar duten lan horretan, eta gero bestalde egin duguna da eskuindar eta ultra eskuindar indar horiek etendu, ez? Eta, bueno, bi helburu horiek batez ere egin dira, bai? Eta, bueno, horrekin poz gaude. Bai, gizartea ezkerraren aldeko apostu garbia egin du gizarteak. Bai, oso apostu gainea zabala, ez? Bai Kongresuan, bai, eta bai Senatuan ere. Senatuari begira, bueno, hor geure apostua aldaketa zan, aldaketak ez ditu, bueno, behar zituen indarrak lortu, eta beraz, bueno, Senatuan ikusi dugu Alderdi Sozialistak daukala gehiengo oso bat, bai? Baina Senatua ere oso importantea da, ze Senatuan 155. Artikulu hori ezartzen da, eta horri bultzada ez emateko gu behar genuen gure aldaketa gero apostua ere Senatuan sartzea. Baina ikusiko dugu zer gertatzen den 4 urteotan. Bai, gainera aurtengo hauteskundeak hauteskundeetan parte hartzea ikaragarria izan da, konparatuz bai. Bai, nik uste Andaluzian gertatukoari hildo horretatik, bai, jendeak pixka bat igual beldurra ikusi genuen edo, bueno, ultraeskuin horri geure bizitzetan sartze horrek egin zuena izan zen, bueno, ba, jendeak bere botoa ematea, konpromesu hori hartzia, ez? Denon obligazioa da eta konpromesua da demokraziarekin, eta beraz horrek egin du, bueno, ba, estatu mailan behintzat, alderdi ezkertiarrok ere, bueno, ba, izaera propio hori izango dugu eta estatuak beste izaera bat izango du, ez? Zeren ikusten dugu geure estatuaren ondoan daukagun beste estatu bat, bai, Portugalek gobernu ezkertiarra bat dauka, eta gobernu horrek orain izango duena da, bueno, ba, politika ezkertiarrak eta zer, politikak jendearen eskuetan ipini, bai, jendeak dauka protagonismoa, eta ikusi dugu Portugaleko gobernuak aste honetan egin duena elektrizitatea, bai, IVA hori, bez hori jaitsi du, 6an utzi du, eta gure estatuan elektrizitateak 21% inpostua dauka, ez? Beraz, gobernu ezkertiarrek egiten dutena da, bueno, ba, politika guztiak geure eskuetan ipini eta gizarteak dauzkan aldarrikapenak ere, bueno, ba, kongresuetara eraman eta hor legeak egin, baina geuretzat, ez eliteentzat eta gainontzeko bentzat. Bai. Nafarroarentzat aldaketa orain dela 4 urte iritsi zen. Ze nolako 4 urteak izan dira? Bueno, izan dira lan asko egiteko 4 urteak, ez? Lan asko zegoen egiteko zergatik, bueno, ba, beti izan ditugulako edo ja beti bi alderdien arteko gobernuak, ez? Bai UPNek eta bai PSNek, eta horri buelta emateko, beste gobernu koloretsu bat izateko, ez? Nik esaten dut, hemen genukana zan gris barzina edo gris esparza edo ez kolore hori, eta horri buelta eman diogu eta Nafarroa koloretsu bat aurkeztu da, ez? Eta kolore hori nork eman du? Bueno, ba, eman du laukoteak, bai? Gobernua sostengatu dugun 4 alderdio, bai? Kolore ezberdinak ematen eta politika ezberdinak egiten. Nafarroak merezi zituelako beste politika batzuk, beste jende batzuk eta beste izaera bat ere. Bai, azkenean amankomunean izaera ezkertiar hori, baina hots ezberdinak. Ze nolako elkarlana izan da?
Bueno, 2015ean, beti azpermea hartzen dut nik hau, ez? 2015 urtean, jendekiak ipini zigunean 26 eserleku eta horiekin zerbait egiteko asmo hori, bai, gu konpromesu hori hartu, konpromesu horri heldu genion, eta ja bi hilabete eta erdi batean horre ibili ginen berbetan, hizketan, akordi batera iristeko gaitasuna genuela adierazten eta azaltzen. Eta horrek eman zigun akordi programatiko oso zabala, bai, 614 neurri izan ziren, eta horrek ekarri zigun beste gobernu bat. Orduan, azpimarratzekoa da, 4 alderdi ezberdinek, programa ezberdinekin gaitasun hori azaltzea, bai? Elkarrizketarako gaitasuna, akordioetarako gaitasuna, eta horre dakar, batak bestearengan daukan konfidantza ere zabaltzea eta jorratzea, bai? Entzun, ze askotan alderdi politikoek bakarrik ikusten dute bere ikusmira, bai? Eta lagun arteko gobernu horrek zer egiten du? Ba, ikusmira hori zabaldu, bai? Eta horrek ekartzen du ere legeak beste ikuspegi asko dauzkatela. Ez soilik alderdi baten ikuspegia, lege batek, baizik eta lauren arteko ikuspegi hori, beraz, legeak ere askoz ere zabalagoak dira, eta nik uste dut jendearen aldarrikapenak eta proposamenak ere sartzen dira, bai? Ze alderdi bakoitzak bere giza konpromiso dauka, bere esparru dauka, bere giza esparru dauka, beraz, jende gehiagoren aldarrikapen horiekin legeak ere handiagoak, zabalagoak eta interes gehiago suposatzen dute. Eta zuretzat parlamentuko lehendakari bezala zenolako legislatura izan da? Bueno, pasioz betetako legealdia izan da, ez? Ez da erreza, batean, ez? Hilabete berri batean, bueno, batek bere burua lehendakari bezala ikustea, ez? Nafarroako lehenengo instituzioa da parlamentua eta ni bigarren instituzioa naiz, ez? Nafarroako lehendakariaren atzetik ninoa eta hori batean horrela ikustea zure burua eta jaikitzean, ez? Hau painoa, zeu zara orain, ez? Bueno, interesantea, nik dena oso pasioz bizitzen dut eta asko ikasi dugu, ez? Asko ikasi dugu, gainera ikusi da parlamentuan non kokatzen den gehiengoa, Nafarroan, bai? Ezkertiar aldeko gizartea eta alderdiak zer nolako jokaera izan dugun, bai? Eta eskuinean dauden alderdiak zer nolako jokaera izan duten, ez? Betikoa, bai euskera, bai simboloak, bai sektarismoa, horrekin egon dira 4 urte, eta nik uste dut guk egin duguna, bai? Horri kasu asko egin gabe, gero gauzak egiten, gero akordio programatikoari ibilbide hori ematen, nik uste datorren 26an, maiatzaren 26an, berriz ere jendekiak bere konpromisoa emango digula guri, eta konpromiso hori berriz ere 4 urteotan jorratuko dugula, ez? Bai, hau legislatura itzindaria izan da, esan bezala aldaketa eta erronka izan dela pentsatzen dut batean hori aldatzea, ez? Hainbeste hamarkadetan izandako ibilbide hori. Bai, bueno, nik uste 4 urteotan, 4 urte oso gutxi dira, ez? Kargu hartzen duzunean, ez duzu, maia, bueno, ordoka dana 4 urte, bai, baina oso askar pasatzen dira, bai? Eta UPNek eta PSNek egindako politika horiei buelta ematea 4 urte oso eskaz dira. Topiko bat dirudi, baina barrutik bizi izan duzunean egia da, ez? Egia bihurtzen da. Baina guk nik uste dut egin duguna, eta gainera ondo eta sendo, eskubideak zabaldu ditugula, ez? Eta eskubide politikoak, edo eskubide zibilak, edo eskubide kulturalak, edo kirol eskubideak, eskubide guzti horiek zabaldu ditugu, nola legeetan eta gero planetan, ez? Plangintzetan. Eta lege oso onak izan dira, Nafarroak behar zituen lege asko zabaldu dira, eta horrek egin duena, bueno, Nafarroa pixka bat kohesionatu, bai? Nafarroak behar zuen begirada anitz hori eman eta kolorea eman. Bai, legeen artean Nafarroako maparena, berdintasun legea, pixka bat birpasagoa egingo dugu hasieratik zeintzuk, ezakit, erronkak guztiak izan dira, ez? Esan bezala aldaket. Eta gero beste lege bat, 4 urte hauetan,
lau urtez, landu dugun lege bat, foru berriarena. Hor kokatzen ditugu lege zibil guztia, kode zibil guztia, bai? Kode zibil bat geneukagun Nafarroan 1973 urtetik, frankismoaren garaitik. Imaginatu zer nolako kode zibila, ez? Frankismoak jasartzen eta sartzen zizkigun bere kode zibil guzti hori. Eta hori 4 urtez landu egin dugu, ponentzia batean, Nafarroako eskubide zibilean diazkoagun aditu asko pasa dira, familian adituak diren pertsona asko pasa dira parlamentutik, 4 urtez egin ditugu ponentziak ia astero, eta azken plenoetan, azken osoko bilkuran, edo bai, aprobatu genuen, ez, foro zibil berri horri, beraz, Nafarroak ere zabaldu du bere eskubide zibil guztia eta gainera berritu dugu. Hainbeste hamarkadan berritu gabe, laukotea iritsi behar izan da, guzti horri buelta bat emateko eta Nafarroa berriz ere lehen mailako elkargo elkidego bezala mapan ipini, Estatu mailan eta baita Europa mailan. Ordua zen. Bai, legeak etorkizunera begira, baina ere iraganera begiratu duzue memoria historikoa garrantzitsua izan da, edo bere garrantzia islatu egin da legislatura honetan. Bai, 2013 urtean adostu zen memoria historikoaren legea eta garatzeke zegoen. Bai, UPN-eko gobernuek ez daukate memoria historiarekin bat egiteko gogo askorik, eta ikusi da, ez? Gobernuak eta parlamentuak askotan egin ditugu ekitaldietan, UPN-eko gutxi etorri dira edo azaldu dira, ez? Ez daude horrekin oso eroso. Eta guk hor konpromiso bat daukagu, legeak baldin badauzkagu, lege horiek bete behar dira. Eta bete behar horrek ekartzen ditu ekitaldi asko egitea eta familiekin, senideekin bat egitea, eta gauza asko egin dira, ez? Memoriari buruz, gobernuak ere horri heldu dio, parlamentuak emandako konpromiso horrekin, eta oso ondo egon da, nik uste dut, familiak eta senideak eta memoria historikoaren inguruan dabiltzan elkarteak oso gustora dela 4 urte hauetan egin diren hainbeste gauzekin eta egin dugun konpromiso horrekin, ez? Behar zan. Zer nolako egoeran gaude orain lortutako, esan dugu, oraindik denbora gutxi da 4 urte, errotu beharreko aldaketa da azkenean, ez? Zer geratzen zaizue egiteke? Gauza asko gelditzen dira. Lehen esan duten bezala, 4 urte oso gutxi dira gauzak hasteko bai, baina gauza guztiek errotu behar dira, ez? Eta gainera, jendekiak bereganatu, bai, bereak egin eta horrekin, bakoitza bere ibilbide pertsonalak eta garatu. Guk egin duguna 4 urteetan izan da guztiontzat segurtasun sare bat egin, bai? Askotan politikak egiten dira, errekurtso gutxiago dituzten jendearentzat, edo krisi ekonomikotik gaizki atera ginen guztiontzat, baina ez dira politika soilik egiten gaizki gauden guztiontzat, baizik eta jende guztiarentzat, ez? Horrek esan nahi du, egin behar genuela segurtasun sare bat, denok izateko baliabide berdinak, denok izateko ongizate bat, ez? Eta hortan aritu gara, baina hori sendotzeko 4 urte gehiago, 8 urte gehiago, aldaketak errotzeko urte gehiago behar ditu. Eta parlamentua alde batera utzita, Podemos alduguk zer moduz egin du azkenengo 4 urte hauetan? Podemos aldugurik gabe, etzegon aldaketarik, bai? Podemos alduguk 46.000 boto izan zituen 2015ean 7 parlamentari, eta 7 parlamentari hori gabe aldaketa etzegoen Nafarroan. Beraz, hori ere zoriontzekoa da, ez? Podemosek ekarri zuelako bere eskutik aldaketarako aukera hori. Eta aukera hori, egin dugu eta jorratu dugu. Gauza asko gelditzen dira,
ikasi dugu ere politika nola egin behar den, oso gardenak gara, bai, eta askotan, bueno, ba, geure barneko aferak eta asko azaldu ditugu, bai? Bueno, hortan ere ikusi dugu oso gazteak ginelako, ez, politikan. Baina, orain, beste Podemos sendoago bat daukagu, helduagoa, bai? Eta ikusi dugu, bueno, ba, orain gure programa egiterakoan, prozesu horretan, ba, beste Podemos bat daukagula, ez? Asko ikasi dugula. Eta Podemos duguren arabera, zeintzuk izan beharko, zer behar du Nafarroak, zeintzuk izan behar dira lehentasunak? Bueno, erronka asko dauzkagu, ezta? Baina behar bada, erronkak ora pixka bat zehazteko, esango nuke lehenengo erronka ezberdintasun estrukturalekin bukatzea, bai? Hor dauzkagu genero ezberdintasuna, bretxa genero deritzen hori, lurralde ezberdintasuna, adin ezberdintasuna, bai? Bueno, horrek estruktural ezberdintasun horiei buelta bat emateko, bueno, zer egin behar dugu, ba, neurri fiskalak hartu, zaintzen ekonomia ere landu, bai? Eta horrekin ikuste dut kohesio gehiago izango dugula gero lurraldean. Gero beste erronka bat da, eta hori ez da Podemosek agerian utzi duena, baizik eta azken hilabeteotan munduko gazteriak esan diguna, ez da, mundua zaindu behar dugu, ez daukagula bigarren planetarik, bai? Eta hori, bueno, ostiraletan ikusten dugu, bai, telebistan eta baita Iruñerriko gaztek esaten digutena, bueno, ba, Podemosek nahi duena da, datozen belaunaldiei ere gure lurralde on bat utzi, bai, lurraldea ez da gurea, datozen belaunaldiek ere lurralde hau, gure eskualde hau, gure Nafarroa hau eta gure planeta hau bizi beharko dute eta ondo utzi beharko diegu. Horretarako Podemosek pasan legealdian mahai gainean ipini zuen klima aldaketaren kontrako lege bat etzen atera, ezin izan genituen 26 bozka horiek izan, baina lege hori mahai gainean daukagu eta horretarako ere lanean gabiltza. Eta gero beste erronka bada ere utzik gelditu den Nafarroa hori ere bete, ez? Hainbat eta hainbat Nafarroako eskualdetan herriak utzi dauzkagu eta horri buelta bat eman behar zaio, ezta? Landa eremua ere zaindu behar dugu eta landa eremuari horri ere gure begirada ipini behar diogu. Eta gero hirugarrena, bueno, inor atzean ezin dugu utzi. Bai, krisiek, estafek eta eliteek jende asko atzean utzi dute eta gure erronka da jendea atzean ez uztea. Denok berdintasunean bizi behar dugu eta aukera berdinak izan behar ditugu geure bizitza plenoa izateko. Eliteekin erlazionatzen da askotan eta ere zerikusia du hutsik geratzen diren herri horiekin AHT-aren proiektua. Zenolako iritzia daukazue horren gainean? Bueno, Podemosek argi utzi du ez gaudela AHT-aren horrekin, bai? Konforme, ez gatozela bat AHT-arekin, guk negula giza tren bat, ez? Tren soziala, ze AHT horrek egiten duena da, bueno, ba, tren, abiadura handiko trena Nafarroan zehar pasatu, baina ez da herri geratzen, ez? Eta hor izan ditugu kezka asko Tafallako eskualde horretan eta hainbat alkate eta alkatesa kalera irten dira, zeren beraien geltokiak bertan bera gelditzen dira. Jendeak AHT hori hartzeko egin behar duena da, bere kotxe hartu, autobusa hartu edo eta AHT horrek daukan geltokiraino iritsi. Beraz, Nafarroa kohesionatzeko eta badaukagu trena. Tren hori Madrilera joateko AHT bat egin baldin badugu, ingurumena deusezten baldin badugu, ordu laurden bat aurreratzeko, bai, ba, guretzat hori ez da alternatiba. Alternatiba daukagun trena da, tren horrek merkantziak ere eraman behar ditu, AHT-ak ez ditu merkantziak eramateko gaitasunik, bai? Eta gero ere, Europako kontu tribunalak ere esan digu AHT-ak, bueno, ba, koste ekonomiko izugarriak dauzkala, bai? Eta deuda batean sartuko ginetekela berriz ere.
gainera, Nafarroak UPN-ren gobernuekin gure deuda, gure zorra, hirukoiztu du. Bartzinak bere gobernua 500.000 milioiko zorrarekin hartu zuen eta 3.500 milioiko zorrarekin utzi du. Beraz, zorro horri zer egin behar diogu. AHT-ren zorra ere gehitu, horrela ezin da Nafarroa garatu eta horrela ezin ditugu berdintasun politikak zabaldu. Aipatu duzu ingurugiroa ere, HT-arekin ere aipatu egin duzu, baina esan nahi dut, ostiralero kalera mobilizazio horiek. Izan ere, Podemos aldugu horrela sortu zen 15M-ko ondorietako bat izan zen, ez? Eta azkenengo boladan ikusi egin dugu gizartea oso mobilizatuta dagoela, bai pentsionisten gaia dela edota martxoaren 8a, Altsasuko kasua, ze momentutan gaude, nola ikusten duzue gizartearen joerak edo jarrera? Beno, estafa batean bizi izan gara, gehien daukatenak gehiago jaso dute, estafa horrekin ez da, aberatsagoak egin dira aberatsak zirenak, jadanik zirenak ez da, estafa horrekin eta behekoak, hau da langileak, biztanle xumeak eta geroz eta okerrago gaude, bai. Horrek ekarri du, emakumeok urteetan zehar, martxoaren 8an atera izan gara, ezta? Baina egin duena da bai emakume adineko emakumeak edo gazteagoak edo adin ertainekoak bildu eta sistema patriarkalaren kontra azaldu, sistema patriarkal horrek oprimitu egiten gaitu, eta horren kontra, martxoaren 8an egin ditugun grebak, primerakoak izan dira, kristonak izan dira, eta horrek behartzen gaitu, berdintasuna eta indarkeriaren matxistaren aurrean, hor gaudela emakumeak eta horren kontra politikak egin behar direla, politika potolak eta senduak. Eta pentsionistak berdin, ezin ditzakegu eduki 200, 150, 300, 400 euroko pentsioak, hori ez da bizitza duin bat ematea gainera adineko pertsonei. Beraz, hori izugarria izan da eta horrek ekarri du jendearen mobilizatzea botua ematerakoan, jende asko mugitzen dela, estatu mailan, milioika pertsona mugitzen garela, Nafarroan ere milaka pertsona mugitzen garela, bai astelehenero pentsioekin edo ekintza feminista guztiekin, bai, eta Altsasuko afera horrekin ere, zenbat eta zenbat pertsona bildu izan garen Altsasun, bai Iruñan eta familiekin bat egin dugula, eta horre guztiak ekarri du, Nafarroak nahi duela bere izaera izatea eta eskuindar alderdiek ezarri dizkiguten politika hori buelta bat ematea, eta horrekin, konpromiso horrekin aurrera egin behar dugu. Bere izaera izatea eta horretan Euskararen legea ere hor dago, ze nolako iritzia daukazu? Bai, hor nabari da, zer nolako aniztasuna daukagu Nafarroan eta nola bizi dugun gero Nafarroa, Askotan parlamentuan esaten digute Erriberrako parlamentariek, ez zarete Erriberara etortzen, ez zarete, eta nik askotan esaten diet, eta zuek, adibidez, Gardera, bai? Zenbatetan egin duzue bidai hori, zenbatetan. Zenbatetan neguan, ez dakit Erronkari Barrera joan, eta elurteekin eta bideoiek zenbatetan ibili dituzue, Horrek esan nahi du, Nafarroa oso anitza dela eta askotan ez ditugula ere ezagutzen goikoak, behekoak, mendebaldekoak, ekialdekoak, ez garela askotan ere, gure artean ere hor bizikidetasun hori eta lantzen. Euskara niretzat nire hizkuntza da eta altxor bat da, bai, gure kultura da eta hori ere euskeraz bizi ez dutenek ere nolabait ere bereganatu behar dute. Baina askotan erabili izan da euskera ere arma politiko gisa, ezta? Eta horrek ekarri digu nik uste dut batzuk euskera ez dutela ezer maite
eta bere bizitza ez dutela euskararekin bat egin nahi, bai? Horri buelta eman behar zaio. Niretzat euskara eskubide bat da, eta euskarari eman behar zaiola behar duen estatusa, bai? Aukera berdinean euskara eta gaztelera eta beste hizkuntzak, ze Nafarroan ikuste ingelesak, frantsesak eta alemanak daukate estatus bat eta euskarak ez du, eta horri bultzada bat eman behar zaio, baina inor zauritu gabe, bai? Segurazki herriberako bizilagun batek euskara ikusten du jazarpen bat bezala, horrela saldu dutelako eskuindar alderriek, bai? Horri buelta eman behar zaio eta horrek behar bada urteak ekarriko ditu, bai? Baina nik eskubide bezala ikusten dut, eskubide linguistiko bat bezala ikusten dut, eta nik eskubide hori nahi dut, nik aukeratzeko nola bizi nahi duan nire bizitza. Hemengo zerbait da, azken finean, hemengo jende guztia askorentzat ama hizkuntza da, baina azkenean ere, kanpotik etorritako jendea hemen da, elkar bizitza landu behar da. Hortik, migranteen aferarekin, errefuxiatuen krisia hor dago, hartu, ez hartu, nola ikusten duzu ere gai hau? Pertsona dira, ez? Ez dira elefanteak edo ez dira maixak, ez? Pertsona dira. Hor nik uste egin behar duguna eskultza baltasunez jokatu. Eta nik uste dut hemen errefuxiatuen afera honetan, asunto honetan, Nafarroako gobernua eta bai udal asko ipini direla aurrez aurre, esaten, Nafarroak badauzkala etxe bizitzak, eta herri askok ere ipini dituzte beraien etxe bizitzak hor, ez? Errefuxiatuak hartuz eta errefuxiatuekin biziz. Hor, Burlatako herrixak egin ditu, eratu zuen bere aldaketaren udal gobernu horretan, egin zuen zinegotzi bat daukate, Lourdes Lozada Aguilerak, berak egin zuen bere esparru hori aniztasunari begira, bai? Eta hor zer egiten dute, errefuxiatuak eta beste kulturetako jendekiarekin, pertsonekin, harremanetan ipintzen dira, kultura guzti horiek ezagutzeko, eta horrela ere, mito asko, kreentzia asko eta aurrei prejuzio horiek ez da, apurtzeko. Eta hor egin da lan asko. Nik uste dut praktika hori datozen lau urteetan gainontzeko herrietan ere zabaldu behar dela, ez? Elkar ezagutu, entzun, usaindu, berbagin, zeure janariak dastatu, bai? Eta horretan, lan egiten baldin baduzu, mito horiek ere bapatean erortzen dira, bai? Eta zer egiten duzu, bizikidetza landu. Gure Nafarroa hau honetan ere, jende asko, 36. urtetik frankismo garai guztian, hemendikan joan zen, eta beste herria askok ateak ireki zizkiguten, beraz, hori egin behar dugu, ez? Izan ere oraindik gazte askok alde egiten dute, hori lana bila eta ikasketak bukatzeko, eta gainera daukagu Erasmus horiekin eta ere askotan, kanpora joaten gara eta geure ikuspegi hori zabaltzen dugu, ez da? Beraz, pertsona garen enean eskuzabaltasunez jaso behar ditugu. Hala ere, lanari dagokionez, langabezia egoeran dauden pertsonen kopurua jaitsi egin da Nafarroan. Norabide honean goazela uste duzu? 2015 urtean apokalipsis hori, ez da, gertatuko zela esan ziguten alderriek, eta hor sartzen ditut oposizioko tripartituan egon direnak, bai, UPN, PSN eta PP, bai, esan ziguten, lehengo astetik, Nafarroa, ez dakit, jaia desegartzea zegoela, ez? Ikusi da, egin dituguela politika aktiboak enpleguaren gainean, eta politika aktibo horiek ekarri dituguela, langabezia tasa horiek estatu mailako txikinak direla. Baina, egia da ere, kontratuak ez direla onak, prekarioak direla, eta horri begirada sakon bat eman behar diogula, ez? Jendeak behar duela estabilitatea, bere bizitza ibilbide hori erosoa izateko eta segurtasuna izateko, ez da? Sare segurtasun hori zabaltzeko,
eta orduan prekaritate horri heldu behar diogu kontratu onak egiteko, eta gero ere, enpresek eta behar duten lan eskaintza horri ere erantzuna emateko. Hortan ere, hezkuntzak behar du bere protagonismoa izan, hezkuntzak, eta baita ere unibertsitateak, ez? Baina egia da, kontratuak bai egiten direla, baina zer motatako kontratuak eta zenbat denborako kontratuak. Eta horren alde lan egin behar dugu, zeren denok merezi dugu kontratu on bat eta lan on bat. Bai, denek merezi dugu lan on bat eta hezkuntza gainera hori aipatu duzu, oinarrizko zutabea dela. Hezkuntzan, medikuntza publikora iritsi da lehendabiziko aldiz? Bai, ordua zen, ez? Hortan ere aldarrikapen asko zeuden, ze medikuntza hori Opuseko unibertsitateak zeukan, eta hor bere lobia zeukan, ez? Orduan, errekurtso gutxiko pertsonek ere medikuntza Nafarroan ikasi nahi baldin badute, zergatik ezin dute ikasi, ez? Eta horretan lan egin dugu 4 urteotan, oraindik ere anekak eman behar digu ziurtagiri hori, bai? Baina esparrua badago, jadanik badago, profesionalak eta irakasleak ere hor badaude, eta falta dena da ziurtagiri bat, bai? Nafarroak hezkuntza publikoan medikuntza ikasteko proposamen hori errealitate izateko, ez? Berriz ere aldaketan gauden malderriok hori lortu dugu. Hamarkada askotako aldarrikapen bat, hamarkada askotako proposamen bat, eta 4 urteotan hori ere ekarri dugu Nafarrora, zoriontzekoa da ere bai. Orduan, ebaluaketa positiboa izan dela esan daiteke? Bai, eskasa, denboran eskasa, bai, 4 urte oso eskasi direlako, baina oso positiboa bai. Eta nik uste dut hori ere jendekiak, nik pertsonekin hitz egiten dudanean, herri eta jendeak hori ondo hartu duela, ez? Karo, ipintzen ziguten esparru horretan, UPNek, PSNek eta PPek, bai, Nafarroa hori, mapatik kenduko genuelakoan edo, jendeak ikusi du, 4 arteko gobernu bat ere oso ona dela, demokratikoagoa dela, lan gehiago egon behar dela, zeren guk jaia astero departamentu guztiekin bilera geneuskagu, elkartzen ginen, eta horrek lan gehiago ekartzen du, baina lan horrek sendotzen du beste politika bat egiteko proposamena eta izaera, ez? Orduan, zenolako aurreikuspenak dituzue maiatzaren 26-erako? Edo dituzu? Bai, ni ziur nago berriz ere laukoteak izango duela gehiengoa. Eta behar bada gehiengo hori zabalduko dugula, ez? Zabalduko dugula zergatik, jendeak ikusi delako politika hauek oso onak izan direla Nafarroak behar zituen erantzunei, behar zituen aldarrikapenei erantzuna emateko, eta, demokrazian ere sakontzen delako gehiago, ez? Eta gero, hasieran esan dudan bezala, legeek ere beste ikuspegi zabalagoa daukatelako, eta horrek onura gehiago ekartzen dizkigulako, bai? Eta, 4 urteotan elkar ezagutu dugu, eta elkar egiteko lanean ere gaitasunak ditugula, adierazi eta azaldu ditugu, beraz, 26an nik uste dut bozkak ere 4 kolore horiek izango dituztela eta hemen izango garela. 3 aste barru ikusiko dugu. 3 aste soilik, bai. Bai, eskerrik asko, Ainhoa. Zeuri, Ainhoa.